Ie palagunok eta ongi etorri gamerontzia telebistara, bideojokoen telebistara. Sai honetan berri pila bat ditugu zuekin partekatzeko eta beraz, besterik gabe, has gaitezen. Hemendik egun gutxitara bukatuko da LoL-eko League of Legends-eko txapelketa mundiala eta ospatzeko gamerontzian ere antolatu nahi izan dugu torneo bat. LoL-eko gure bigarren txapelketa izango da hau eta urriaren 31 arte dago irekita izen ematea. Beraz, sortu zuen taldea eta apunta zaitezte berehala. Ondo pasatzez gain sari potoloak irabazteko aukera izango duzu, ez? Beraz, ez itxaron gehiago. Star Wars unibertsoan kokaturik dagoen jokoa da Battlefront eta duela gutxi jakin dugu joko honek eduki gehigarria izango duela. Eta ez gutxi gainera, haren season pasak 50 euroko prezioa izango baitu. Jokoak balio dituen 60 euroi beste 50 gehituz gero, 120 euroko frankan geratzen gara, eta hau prezio oso garestia da jokoaren eduki guztia lortu nahi duten entzat. Zer iritzi duzu zuek? Hasieran bazirudien ez zutela alakorik egingo, eta mapak doan emango zituztela komunitatearen zat, eta bar, baina azkenean EA-ren indar hori atera da, eta esan digute eduki hau nola lortu izango dugun, eta ordaintzea da, ia beti bezala kasu hauetan, soluzio bakarra. DLC eta barrekin jarraitzeko, Destiny-ri buruz jardun behar dugu, ze duela gutxi aurkeztu zen, eta duela gutxi kaleratu zen bere espansio berria, baina orain jakin dugu jokoak mikrotransakzioak, mikroordainketak izango dituela. Printzipioz, jokoa ez dute asko aldatuko, eta ez ditu abantailak emango jokalari batzuentzat, baina dantzak, irabazten dugunerako dantzatxo horiek erosteko aukera emango digu, bat ordainketa txikiagoak egite baditugu. Hau gertatuko zela argi zegoen eta denbora kontua izango zela ikus genezakeen. Hasiera-hasieratik bazirudien nolabait prestatzen ari zirela jokoa mikroordainketa hauek sartzeko, baina orain ikusteke dago ea komunitateak zer moduz hartuko duen erabaki berri hau. Esaldi bakarra, urriaren 20an Life is Strange-en azken atala. Bueno, esaldi bat eta malko asko. Steamen Deus Ex joko originala duzuenok, orain doan lortu dezakezue Revision deituriko mod bat. Mod hau, Square Enixek onartu izan da ofizialki, eta hainbat gauza berriak harriko ditu, grafikoen hobekuntza, nivel berriak eta musika hobea besteak beste. Mugimendu polita da jokoaren 15 urteak ospatzeko, baita Mankind Divided Deus Exen joko berrirako prestatzeko ere. Irailaren hasieratik, joko erauntzi erraldoi baten azpian gaude, dagoeneko milaka joko atera baitira, Metal Gear Solid, Minecraft Story Mode, Rock Band Law, pila bat, eta orain berri bat agertu da, Tony Hawk Pro Skater 5, eta hau ez da oso ondo jasoa izan komunitatean, akats pila dituen jokoa da, eta lehen egunean ateratzen eguneraketak aktualizazioak jokoak berak baino gehiago pixatzen zuen. Oroar oso joko kaskerra da eta ez dio batera justiziarik egiten sagaren izen onari, eta badirudi aurtengo kaleratze kaskarrena izango dela, Batmanen PC-ko bertsioarekin batera gutxienez. Joko euskaldun bati buruz jardungo dugu orain, GTB-ko lehen atalean, gogoratzen bazarete, Paint Your Way jokoari buruz aritu bai ginen. Eri Studios taldeak sorturiko joko hau PlayStation sarietan egon zen pasaden Madrid Games Weekean ikusi izan zenuten bezala, eta orain jakin dugu Sonic aukeratutako finalisten artean dagoela. Zorionak beraz, Eri Studiosi eta bertako partaide guztiei, eta zorte hon zuen jokoarekin ea irabazten duzuen eta baduzen aukera PlayStation 4ean argitaratzeko joko politau. Urriaren 7an aterazen Uncharted The Nathan Drake Collection iburuz jardunaiko nuke apur bat, dagoeneko lehenengo jokoa ia bukatu dudalako eta aprobetsatu nahi dudalako zuei komentatzeko ze berrikuntza dituen eta zer nolako gauzak espero ditzakegun joko honen barruan. Lehenik eta behin, alde nabariena grafikoa da noski, 1080p eta 60 frame segundukora ikusi dezakegulako Nathan Drake-en abenturen bilduma hau, eta gainera efektu berri asko gehitu dituztelako. Lehenik eta behin, zinematiken kalitate grafikoa joko osora aplikatu izan dute, uraren fisikako betu dituzte, karga poligonala handitu dute, eta bar, eta hau asko nabaritzen da joko osoan zehar batez ere lehenengo entregan. Aste honetako analisia denok ezagutzen dugun joko bati buruzkoa da, Rocket League. Joko maitatzeko arrazoi asko daude, baina nagusienak bi dira. Lehenik eta behin oso simplea da eta ikasteko oso erraza. Eta bigarrena, kriston divertigarria da. Lagun artean jolasteko joko bikaina da eta partidak botatzen izugarri ondo pasako dugu. Funtxean, futbol joko baten antzekoa da, baina jokalaria kontrolatu ordez, autoak gidatzen ditugu baloi erraldoi baten atzetik korrika. Auto hauek gainera nahiko bereziak dira, ohiko turboaz gain saltoak egiteko aukera baitituzte, txiru bueltak egiteko baloiaren bila joatean eta halako gozak.
Grafikoak oso ondo daude, bikainak dira eta efektuak oso oso politak ikusten dira, baina nire ustez garrantzitsuenetakoa autoa nahi bezala eraldatzeko aukera da. Txapelak, banderak, koloreak eta bar aldatu ahal izango ditugu autoa guk nahi dugun bezalakoa izan dadin. Plataforma askotan dago eskuragarri, besteak beste Steam eta belaunaldi berrietako kontsoletan, eta 20 euroko prezioa izan ohi du, duela gutxi eman zuten PlayStation Plusarekin, baina bueno, nik uste dut 20 euroiek ondo merezitakoak direla. Madrid Games Weekend izan ginenean ekitaldietatik atera eta hotelera itzuli bestain laster, nahiz eta leher egin dagoen, ohera joan ordez, Rocket League partia batzuk jolasten aritzen ginen Inditotemeko lagunak. Eta orain Inditotema aipatzen dugula, gogorazten nahi dizuet Inditotemek eskainia dela analisiaren atalau. Inditotem, indi jokoei merezi duten garrantzia emateko sorturiko plataforma digital euskalduna da, eta sare sozialetan aurki gaitzakezue, bertan antolatzen ditugun lehiaketetan parte hartu alizateko eta doako jokoak lortu alizateko. Zatozte beraz. Eta honekin bukatzen da aste honetako GTB, eta datorren astean izango gara berriro ere, beti bezala berri eta joko gehiagorekin. Ordura arte lagunak!